Orkestera gatozkizue bi eskualde ezberdinen arteko lankidetza bat, Ordiziko azoka eta Tolosako azokaren artean egindakoa. Izan ere, lehenengo sektorea gurean badauka oinarrizko garrantzia arrazoi ezberdinengatik. Batean, ingurumenaren mantenua posibilitatzeko oinarrizkoa dalako lehenengo sektorea. Bigarrenik kalitatezko produktuak eskaintzen dituelako, beraz gure bizi baldintzako betzen ditu, eta hirugarrenik gure barne turismo eta kanpo turismorako erakargarritasun da helduleku importantea dalako. Beraz, garapen ekonomikoaren baitan, lehenengo sektoreak bere biziko garrantzia du. Eta lehenengo sektorearen erakusleio importante bat azoka da. Azokak posibilitatzen du kalitatezko produktu hoien zuzeneko salmenta, ez? Ordiziko azoka eta Tolosako azokak gauza asko dauzkeu pixkat berdinek, eta orduan lankidetza hitzarmen bat edo daukeu behi udaletxen artean, eta gure helburu da pixkat bermatu, bultzatu bertako produktue, gure baserritarrak, eta horrekin lotuta claro, gure azokak. Azkenen azoka hauek baita Tolosakoa eta Ordizikoa, harreman zuzen hori ikusten da zer da baserritar eta erosleen arteko harreman zuzen hori, bertako produktuen salmenta, kalitatezko produktu edana. Hor pizarmen hauek honetan gauza ezberdin daude, baina pauso txiki batzuk pentsatzen dugu ematen nahi gehala lehenengo pauso hauek, baina luzera izango dela gauza ona bi azokantzako eta batez ere azokata etortzen dien baserritarrentzako. Ordiziko udaletxe eta gu delikatu zentro bezala, azkenen delikatu zentroa da pixkat delikadura, nutrizio eta gastronomin inguru lan egiten dugu, baina beti azoka da pixkat gure ardatza, eta gu oso pozik baita Tolosakin elkarlanen egotea. Azkenen erronka baten aurren gaude, ez? Azokak eguneratu beharra, berritu beharra, konsumitzaile ohitura aldaketa batzuk badaude, saltzailea adinez aurrera dihoa, saltzaile berrik azokatara erakarri beharra baitare badaukau azokak iraun dezaten, eta horren barrunen kokatzen da elkarkidetza edo elkarlan proiektu hau, ez? Nolabait, azokak eguneratzeko, oferta duin bat eta oferta benetako bat, benetako baserritako produktuen oferta bat eskaintzeko helburuekin, eta azkeneko helburue da horrek ekonomia bat generatu dezala, ez? Gu horren kostientekea baita ere azokan ingurun herrietako ekonomia bat. Ze azokak gure ustez bintzat eragin zuzena eta haundie daukate azokak dauden herrietako komertzio hosteleritza sailetan. Orduan azoka ez da bea bakarrik, azoka da herri baten, eskualde baten ekonomia eta bizitzan dagoen elementu bat gehiago. Baserritar ekoizle bezala hartzen ari gean erabakiak eta guztiontzat bertako ekoizle, baserritar eta saltzailei begira hartuak izan diala, eta bai aurrera begira portaprezioak jartzearena ere uste dut benetako eraginkortasun bat izango duela aurrera begira, eta baita ere gazteengan pentsatuz